Zuek erlojuak dituzue, baina guk denbora daukagu. Erakusten ditugu, denbora bizitzeko bi pertzepzio ezberdin horiek. 2019an, justo pandemiaren aurretik, Maputora joan ginen, hainbat ikuskizun egin genituen hango Kinani Festivalean, eta gero eman genituen bastante taller. Han sortu zen magia benetan ikusgarria zen, ez? Fenies eta Deizane dira gure tailerretan parte hartu zuten bi dantzari. Beraiek dakiten guztia bideoetatik ikasi dute, kalean ikasi dute, ez dute eskolarik egin, eta daukate sekulako maila dantzari bezala. Eta pentsatu nuen, proiektu bat idaztea non pieza bat egingo nuen beraiekin, han hasi, eta guzti hori beraiei eman, eta gero beraientzat pieza gelditzea, ez? Hasieran kantatzen dute kanta bat, beraiek itzuli dute beraien hizkuntzara, txanganara, ez? Eta hor esaten da, denbora neurtu dezakezue, erosi, saldu, planifikatu, baina gehienetan falta zaizue. Guk ordea denbora bizi dugu, denbora daukagu, denbora egiten dugu, eta inoiz ez zaigu falta. Eta gero bukaeran badago momentu bat non animalien itxura edo hartzen duten, pixkat esan ez bezala, animaliak denbora presentean bizitzen dutela, eta bukatzen dute dantzatzen, Afrika tradiziotik datorren dantza pausoak egiten. Niretzat, dantza da behartzen gaituena denbora orainean bizitzen. Zuk dantza bat egiten duzu, eta egiten duzunean hori hil egiten da. Ezin duzu gorde, ezin duzu aurrikusi, momentuan egin behar duzu. Eta hori niretzat magia da.